atasan laburpena. Lauan ikasleak zure espezialitaterako landu beharko duten gai baten azalpena eman. Bueno, gure kasuan Miguel Altuna lanbide heziketako hemen aurre ebaluazio bat egin behar da. Eta bueno, horrela egin dugu. Miguel Altuna lanbide heziketako ikastetxean, klaseak erabat digitalizatuta daude. Beraz, ikasgelan proposatzen diren erronka proiektu eta lan ezberdinei aurre egin ahal izateko, ezinbestekoa da ikasleak eskura jartzen zaizkion tresna digital eta programa informatiko ezberdinak menperatzea. Horregatik, zikloaren lehen urtean zehar, komunikazio modulu honetan, proposatutako baliabide digitalak erabiltzen ikasiko dugu. Eta, bueno, aurre ebaluazio bat egiteko, ia horrek ezagutza digital, ikasle dauzkaten ezagutza digitala, ia nolakoak diren ikusteko, erabili dugu Google Forms. Aplikazio bat da Google plataformakoa, eta guk asko erabiltzen duguna. Kasu honetan, plantatutako Google Forms egin dugu bizo bat ikusteko zen maila daukaten ikasleak, eta zer menparatzen duten edo ez. Horako galderak, informazio bilatzaileak, bilaketa motor gisa ere ezagutzen direnak. Hautatzen eta analizatzen jakingo zenuke, bai edo ez. Erantzuna bai izan bada, zeintzuk ezagutzen dituzu, eta hor jarri behar dira ze bilatzaile ezagutzen dituzten. Gero, bigarrena, gako hitzak erabiltzen dituzu informazioa errazago bilatzeko, bai edo ez. Hirugarrena, dakizu informazioa nahi duzun formatuan berreskuratzen, JPG, PDF, DOC, MP3, bai edo ez. Eta horrela, atzanin dira 10 pregunta, eta pregunta batzuk hor jarri behar dute, adibidez, 9. Galdera, antivirusio software gaiztoaren detektagailuren bat instalatuta duzu zure gailuetan, bai edo ez. Bai bada, erantzuna bai izan bada, idatzi zein daukazun instalatuta. Bale,